egiteagatik, eguraldi zirrildi honi patuko diogu beroa eta ospatuko dugu egun hau. Esker mile Joseba Otondori Baztango alkateari Ate Zabaleko eguna hau egiteagatik, zen azken finean Baztandar edo Baztango bihotzean gaude, leku gorenean, eta normalean hemen gure ordezkariak aritzen dira. Eta gaur gu Baztandarrok emango diogu funtsa, zentzua eta sena erakunde honi. Baztango Batzar Nagusia. Beno, Baztango Batzar Nagusia da erakunderik gorena eta inklusiboa. Zer nahi du erran? Bere baitan barnebiltzen ditu bertze erakundeak. Hots, alkatea, udala, alkatea eta 12 zinegotzi, herriko alkate zinpekoak edo juratuak, eta 4 juntero, kuartel bakoitzetik, badakizue, Baztanen baditugu banaturik 4 kuarteletan, Baztangoiza, Elizondo, Herberea eta Basoaburua. Beraz, kuartel bakoitzetik juntero bat. Hoiek dena egiten dute Batzar Nagusia. Hemen gaude leku fisiko honetan, eta hau da gure erakundea. Horrexegatik erakunde gorena eta inklusiboa. Gero ikusiko dugu nola mendean zehar zer nolako gutxiagotze prozesuan bizitzen ari gara, eta hori bai pena izan dela. Honekin batera, erakunde honi erantsi behar diogu bere egitura legala, eta hori dira ordenantzak. Gu baditugu ordenantzak, kotok eta paramentuak, eta mendez joan izan dira berritzen. Hau da gure lege gorena. Konstituzioa, Baztango konstituzioa, gaur konstituzio eguna, baina ez da gure konstituzioa, Baztango konstituzioa hauxe da. Lege gorena, karta magna. Zoritxarrez ere, Batzar Nagusia bezala joan da gutxiagotzen bere ahalmenatan, bere eskumenetan. Zeren, mendez mende joan dira gutxiagotzen eta eskumenak galtzen. Eta Batzar Nagusia erakunde eta organo betearazlea eta legegilea izatetik organo kudeatzaile batetara edo izatera pasatu da. Eta ordenantzekin gauza bera. Legea edo tresna juridikoa garrantzitsuena izatetik udal araudio arrunta batetara pasatu da. Hori ez da gertatu, eta gertatzen ari da, zoritxarrez prozesu horretan gaude. Hori ez da gertatu egun batetik bertzera, baina mendean zehar hala suertatu da. 16. mendean, badugu oso data esanguratsua, zeren herriek, Baztango herriek, bazituzten bere ordenantza propioak. Eta zarrenak, Elizondokoak, 1554. Eta badire, auzitan ibili ziren, bai monarkiarekin, bai Elizarekin eta baita udalarekin ere bai, bere eskumenak defendatzeko, eta agerian uzteko, eta orduan hainbertze auzik sortatu ziren eta gero. 1603, eta 1603 Baztandarrondako da oso data esanguratsua, izan ziren lehendabiziko amankomuneko ordenantzak. Eta handik aurrera ja erran dezakegu, gutxienez, auraudietan, legetan, badugu amankomunuko lege gorputz eta mardul bat, ordenantzak. Beno, gero, klaro, hori ulertzeko gutxiagotze prozesu hau izan da bi norabidekoa. Zen alde batetikan, herriek eta batzarrek joan dira galtzen eskumenak udalara eta udalari emateko, beraz, herritik udalara eta baita Batzar Nagusitik udalera.
Orduan udala erdian dago eta joan da metatzen botere hori. Karo, bertze horien kaltetan eta hala sortatu zen. Beno, gero, hori gu ez gaude bakarrik hemen baztan irla batean, baina bertze entramatu potenteagoan gaude, Nafarroan, gero estatuan. Bueno, pues, 1812an estatu mailan lehendabiziko konstituzioa eta lehendabiziko udal modernoaren antolakuntza. Eta orduan, konstituzio horrek eman zion garrantzia udalari. Udala da amankomuneko erakundea estatu mailan, orduan hori da potentziatzen dena. Berariazko erakunde propioak, adibidez batzar nagusiak eta gure batzarreak, horiek ez dira amankomunak, beraz horren kontra, nolabait homogenizazio prozesu batean, uniformizazio eta homogenizazio prozesu batean, orduan horren kaltetan doa. Gero, 1851an lege itundua, eta orduan Nafarroa pasatu zen erresuma izatetik provintzia forala hutsa izatera, eta estatuko konstituzioaren menpe, horrek ekarri zuen ere kaltea gure erakundearekiko, eta gero, gero diktadurak, zer erranik ez, 1926 Primo de Riviraren diktadura eta hor egin ziren ordenantzak, berriak, zen ordenantzak joan dira berritzen, eta 1976an Frankoaren diktaduraren pean, eta horrek ekarri zuen, izugarrizko ere galera, herriak herria izaera galdu zuten, lugares deritzonak pasatu ziren izatera. Orduan, hori da guk dugun erronka, pixka bat horri berreskuratzea lehenagoko eskumenak. Gero, 1900, duela gutxi, 40 urte, duela 1983an, baztango aurrekontuak lehen udalak onartzen zuena, baina udaletik, baino gainean, batzar nagusiak onartzen zuen aurrekontuak. Eta hori ere galdu zen 1983an, beraz atzo, duela 40 urte. Eta hori galera arras garrantzitsua zen. Eta, gaur egun zer erranik ez, udalez gaindiko planak, UGEP, SIS, horiek ere autonomiari izugarrizko kalte, eraso eta kolpea ematen dio. Orduan, guk baztandarrok badugu erronka, eta erronka potentea. Ahal dugun neurrean itzuli behar dugu gure erakunde nagusiari izan zuen eskumenak, garai hartan, lehen aipatu dugun 16. mendean zuzkan eskumenak. Hori da gure erronka. Beno ba, hori erakundeari dagokionez. Orain badugu horren gainean ere izugarrizko ondare artistikoa. Nire omenaldia ere 1922ko udal taldeari. Hor egon ziren alkatea Francisco Goyenetxe Txandi, zinegotziak, Patxiko Etxenike, baita margolaria ere, Roman Lakoizketa, Sergio Ortigosa, Damaso Zabalza musikoaren ondorengoa, eta hainbat. Horiek ikusi zuten ze garrantzia eta zer nolako garrantzia izan zuen erakunde honek, eta nahi zuten eman behar den apainketa, baina ez da apainketa, baizik eta programa, gero orain ikusiko dugu, politiko bat ere horren gainean. Eta horretarako enkargatu zioten Javier Zigari, momentu horretan margolaririko oberena, eta gainera baztanen errotua, Etxenikean, hor bertan, hemen, aldamenean, gero jorratuko dugu pixka Javier Ziga, aldamenean bizi zena gutxienez udan hemen pasatzen zutena, eta 1922
biko urtean egin zuen udan eta larrazkenean egin zituen obra hoiek. Konsultatzen agiriak, udaleko agiriak konsultatzen eta aztertzen, ikusi ditu nola maiatzaren 16 pentsatu zuten idei hori, enkargatu zioten, eta Javier Zigak bera aurkeztu zituen kainaren 27an bi proiektu, bat xumeagoa, 1850 pezetakoa, eta bertze bat potenteagoa, 4.800 pezetakoa. Ez dugu eta ez dugu berri gehiagorik. Eta udalak enkargatzen dio alkateari zuzen bera arduratzeko hortaz eta nolabait adosteko margolariarekin. Pentsatzen dugu proiektu mardulena hartu zutena, zen ikusiko dugun bezalaxe, izan dira 10 kuadro eta gero zapaian dagoena zen hori arraz garrantzitsua data. Bueno, orduan, orain arte, guk pentsatzen genuen eta inbertze argitalpenetan eta hori agertzen zen nola bat ziren 10 paisai. 10 paisai ederrak eta 10 paisai horiek ornatzen zuten batzar nagusiako areto edo gela hau. Baina hori baino gehiago, Javier Ziga egin zuen programa ikonografiko, alegoriko eta instituzional, ze ponpoxo ematen duen hau. Aztu zeiterratea ere, nahi duzunean lagunen artean gaude, moztu, galdetu, iradokizun bat baldin baduzue, ongi etorriak. Zergatik ikonografikoa zeren berak irudien bidez baliatu zen azaltzeko zertan datza hemen dugun eskutartean programa politikoa. Eta alegorikoa ere bai, zen batzutan simbolismoa eta simboloari jotzen dio hori azaltzeko. Kontutan hartu behar dugu, areto hau dago zaharberritua eta 1986an, Arantxa Zinegotzi izanik lehenago, oroitzen zen, hori dago aldatuta, ezta? Bai, lehen baziren 2 ate. Eta 2 ate horretan, eta 2 aten horren gainean, dintelearen gainean, jarri zuen Baztango alegoria, gero azalduko dugu zertan datza, Baztango alegoria, eta Nafarroko armarria. Zertara? Batzeko 2 errealitate horiek. Aintzinako Nafarroko erresumean sartuta. Eta zerekin, zapaian, ikusten duzuen goia begiratu behar dugu, goiara, eta orduan hori ikusten duzue friso bat, izugarrizko frisoa, izugarrizko ongi egina, gero azalduko ditugu azalpen eta ezaugarrik artistikoak, non kokatzen ditu 6 izkutu, 6 armarri, eta horiek dira Nafarroan betidanik erdiarotik izan du sare politikoa, merindadeak, eta orduan merindade horiekin lotzen du Baztango erakunde propioa berariazko batzar nagusia. Orduan jartzen du, sartzerakoan hor baditugu zen hemen zegoen bertzeatea, eta orduan hor dugu Baztango armarria eta Nafarroko armarria. Pare-parean, parekatzen ditu 2 errealitate politiko horiek, ezta? Eta gero banan meritate guztiak, Zangotzakoa, Olitekoa, Erriberrikoa, Don Ibane Garazikoa, Xavier Ziga nazionalista zen, eta oso hurbil, eta guk Baztandarrok bezala oso hurbil gaude 6. merindade hori, Don Ibane Garazikoa, Izpegi portua gainditu berehala dugu Baigorri. Guretako bai kultura, bai hizkuntza, bai harreman afektiboak oso hurbilak dira. Orduan,
hori galdu zen 1530ean, beraz ederki galduta 1982an, baina zigak ez zuen ahantzi bere zeigarren eta gure zeigarren medintate hori. Lizarra, hemen eskaino eta armarriaren goian hor dugu Iruñako, beraz, mendialdeko medintatea, non bastan dago sartuta, beraz horrexegatik utzi zion leku privilegiatua, eta tutera edo herriberako medintatea, ezta? Bueno, ja hor herriberri olite. Ikusten duzue, behitu, nola hori da, margotuta dago mihize gainean, kuadro bat izango baliz bezala. Egin zuen friso bat, izugarrizko frisoa, grisailarekin. Zer da grisaila? Grisaila da teknika bat non bakarrik erabiltzen ditu grisa kolorea, azken finean txuria, beltza eta hoien arteko tarteko tonuak, emateko efektu eskultoriko bat. Eta ikusten baldin baduzue, ematen du hori erliebe hori. Eta hori dena frisori arras dotoria, gu bastanen erraten dugun bezalaxe, elegante, roleo, maskorrak, lerro nahasiak, orduan friso jite klasikoa du, friso honek, eta orduan izugarri ongi egina. Bakoitza bere armarriarekin, eta armarriak badu nolabait ornamentazio berezia hori, grisaila horik emateko efektu eskultoriko hori. Orduan, medintate horietan sartzen du zigak batzar nagusia. Orduan, sare edo politika horretan Nafarroko erresuman. Eta orduan, hasiko gara pixka bat aztertzen hemen egin zuen alegoria. Alegoria hori oso bitxia da, zeren hemen jartzen du, lehendabiziko leloa. Eta leloa da, erderaz dago, zen azken fine 1922an udal hizkuntza zoritxarrez erderaz zen, eta orduan ez zen tokia gure eskuera maitia, baina hor jartzen du la unión es fuerza, batasuna indarra da. Eta hor dago mezua. Zen lehen, ez du aipatu, baina bastan unibertsitate bat da. Eta unibertsitatea ez da zentro akademiko bat guk ezagutzen duguna, zentro akademiko gorena. Baizik eta da forma edo tresna erakunde juridikoa non da giza komunitatea, eta giza komunitate horrek badu helburu amankomuneko bat. Eta hori da bastan. Giza komunitate bat helburu bakarrarekin. Eta banaezina da. Orduan, naiz eta 15 lekuetan edo herrietan banaturik, udala bakarra, batzar nagusia bakarrak, beraz leku bakarra, beraz erakunde bakarra, entitate bakarra. Hori da unibertsitatea uno bat dator eta horretan datza bere gakoa. Orduan, agertzen da, bi puti dira aur hegaldun mitologikoak, zen hemen dago lenguaia simbolikoa, lehen aipatu dugun lenguai simboliko hori, orduan bi puti edo bi aur hegaldun horiek, elkarloturik, eta hor agertzen dira ere bertze simboloak, oial zerrenda, baita ere gezi bat, hori dena pixka bat boterea simbolizatzen, gero ariz adarrak eta horreken markatzen du leloa, batasuna indarra da, eta aldamenean herriak, eta herrien izenak, lehen errandu dana erderaz, ezta? 14 herri, 1922an 14 izan ziren. Hemen daude Amariurtarrak eta haien omenez, gero 1986an, hori dena lehen erran dudan bezalatxe, eman zioten Zarberritzeko Rodríguez
Azkarate, zaharberritzaile famatuari momentu horretan Nafarroan. Eta zaharberritzaileek ez dute, zaharberritu behar dute, baina ez ikutu eta are gutxiago erantzi zerbait. Baina kasu honetan erantzi zion, eta erantzi zion Amaiur izena, Maia izena. Eta nik uste dut ongi erantzita, zeren merezi zuen Amaiur ere hor egotea. Eta horrezagatik agertzen da erdi-erdian, alboko letrak izkiak iaiak ez dira ikusten, zen, karo, hor ez zegoen, hori da filakteria, hori deitzen da filakteria. Azken finean da orla bat, pues filakteria horretan agertzen dira herri guztie. Eta orduan ez zegoen tokirik, baina altzuen moduan egin zuen, eta itxuru oso geratu zen. Beraz, kuadro hau arras garrantzitsua da, zeren ematen dugu klabea eta giltzarria. Eta parekatzen du bertze batekin, zen hori da, Nafarroko armarria, lehen erran duguna, eta Nafarroko armarria zen, karo, Nafarroko erresumaren barnean koroa eta guzi jarri zuen, eta hor agertzen da, lehen erran dudan bezalaxe, grisaila honekin eta efektu eskultoriko honekin ematen du eskulpitua dagoela. Bueno, eta behin hori azalduta eta ikusteko ez diela 10 paisai soilik edo besterik ez, baizik eta obra honek badu mezu potente hau, orduan hasiko gara pixka bat aztertzen paisaiak. Bere obra erreferentziala, ziganden barnean eta ziga pinturaren barnean ez da paisaia bere generorik garrantzitsuena, baina bai, berari gustatzen zitzaion eta batez ere bera maitatzen zuen bastan hor margotzea, eta batez ere batzutan ere erabiltzen zuen ondo gisa eta bertze konposizioetan beti agertzen da paisaia ondo-ondoan. Eta, klaro, bera izan zen bere zer erran paisai hori ikusi eta gero, zera bere locus, bere lurra erreferentziala, da paisai bizitua, emozioz beteriko paisaia. Eta hola isladatu zuen obra hauetan. Pixka bat egingo dugu batzuetan geldituko gara gehiago, zer badituzte interes gehiago, bertze batzuetan errepikatzen dira, beraz gainetik pasatuko dugu. Hemen dugu Irlintzi, denak dira oso hurbilekoak. Javier Zigak ez zuen baliabiderik egiteko halako lienzo edo mihixe hundiekin ibiltzeko baztanen barna, baztan oso hundia da, arraza hundia da, eta orduan aldameneko lekuak hartu zituen. Irlintzi, hor dugu Irlintzi, gure aitz maitatuak, ikaragarri gustatzen zait kuadro edo margo hau, zen badu jiten moderno bat, bakarri behitu aitzak, agertzen dira hemen biluziak. Eta hori horretarako, garai horretarako bazuen bere zera. Orduan hemen garrantzia duena da harria. Harria bere biluztasunean. Eta orduan egiten du oso efektu polita, zeren hor badugu orban mantxak eta orbanak, hori dira azken finean larre eta larre berde hori gu baztanen duguna, eta egiten duen kontrastea soiltasun horrekin. Aitza eta arkaitzak duen soiltasuna. Hemen, helbeteko zubia dugu, kuadro ederra ere bai, hemen hartzen du zubia, ia, anekdota gisa edo aitzaki gisa, pixka bat zubiak badu oso begi handia, orduan egiten du efekto perspektibo oso bitxia, zeren zubian zehar eramaten gaitu, ibilbide batean, eta zubian barnerantz erakusten digu izugarrizko paisaia.
errota zuriko zubia da, eta bertze aldean ikusten dugu hori bastan bere edertasunean. Pixka bat, orain ikusiko dugun bezalaxe, zer margotu zuen Zigak beti, berde, anitzeko tonu berde hori, hain zaila den. Eta Zigan bere maizutasunean maisuki margotu zituen berde horiek. Anitzeko tonuak, zeren agertzen dira berde haunitz, bakoitza bere tonu ezberdinarekin. Malba horiek, batez ere argia, nola irudikatzen duen argia, tamizatu hori, inguratzailea, iradokitzailea, gero ikusiko dugu hemen bertze kuadro batean hori nola erakusten duen arrasongi. Hemen jartzen du ere gizon bat, giza elementua, baina hemen giza elementua anekdotikoa da. Zenbera nahi duen eman garrantzia, hori, locus erreferentzial honi. Bai? Bai, gero bai, zuen kabuz, bai. A ber, hemen dugu Belateko mendatea, Belateko bortua, agian oso paisai ederra, nire preferituena agian, zeren 1922an nola ja egiten zuen alako kolore potenteak gu udazkenean, eta, badakigu udazkenean gaude, eta orain dugu natura, aurten izan da oso urte berezia, baina bere potentzian eta kolore biziko, laranjak, gorriskak, marroiak, bastan, normalean, urtean zehar, berdea da, berdea dugu, berdea nahi dugu, baina bere urtaro politena, oparoena, ederrena, larrazkena da. Eta orduan, 1982an, ja margotzen ditu kolore guzti horiekin, laranjak, malbak, urdinak, moratuak. Orduan, hor zabaltzen da bere paleta kromatikoa eta lortzen du efektu, baita ere arrasongi daude nola elkarlotzen dire mendiak eta mendi zerrenda horiek, orduan lortuz benetazko paisaia. Kontutan hartu behar dugu, Javier Ziga dela, gero Bidasoako eskola honetan, famatu honetan, Bidasoako eskola famatu honetan badugu bi foku, eta gainera ertzetan, puntetan, Irun, Jose Salizekin, eta Baztan ere. Eta, karo, Baztan horrek izan du bere jarraipena margolariekin, zorionez. Baina, orduan, Javier Ziga dugu aintzindari lehendabizikoa margotu zuena Baztan. Eta, karo, gaur egungo margolariak, bertze egite horrekin, edo bertze egitearekin, eta hori horrela izan behar da, bertze formekin, baina jarraitzen du orban eta kolore horiek larrazkeneko, Baztango larrazkenean agertzen diren kolorea margotzen. Hemen badire bi korronte ere nagusitzen direna kuadro guztietan eta dira pixka bat impresionismo, kontutan hartu behar dugu. Zigak bizi izan zuen, gero baldin badugu denbora pixka bat aipatuko dugu, baina Zigak bizi izan zuen impresionismoa Parisen. Bera egon zen 2 urte Parisen bizitzen, eta gainera Place du Tertre ondoan. Eta bera oraindik bizirik zegoen Monet, Renoir, Degas, eta bera ikusi zuen Degas, Utrillo, beraz, hori, eta orban, kolore orbanak, hemen agertzen dira. Eta horrek ematen dio kuadroari funtsa. Eta gero badago, ikusten baldin baduzu hemen, baserriak dira paralelepipedoak, dira forma geometrikoak. Eta horrekin lotzen dugu bi korronte horiek. Alde batetikan, mantxa, orbana, eta bertze aldetikan, geometria.
oso geometria leuna, hori erran behar da, zigaren kasuan. Baina hori ere egon da, eta Euskal Herriko margogintzan ere egon da beti agerian, konstruktibismo hori. Eta konstruktibismo ederki ongi islatzen du ziga maisuak gure baserrietan. Hemen, paisai hiperlainuekin, ni hori gustatzen zaitzen agertzen dira lainoak mugitzen. Eta izugarri ongi isladatzen du mugimendu hori eta efektu ingurutzaile hori. Zengu ederki dakigu nola ezetasuna inguratzen gaitu, sartzen da gure baitan, eta baina hori mugimenduan, hor agertzen den zerua eta hiperlaino horiek, hori da gu dugun beti, batez ere egun hauetan, gainean. Eta horrek ematen dio argi iradokitzaile eta ingurutzaile hori, eta horretan kokatzen du bere errekan, gardenak, garbiak. Hemen agertzen da oso, gero hurbiltzen bani bazaretik ikusiko duzu oso fenomeno kurioso eta bitxia. Da, agertzen ari direla bertze figurak eta dira puti hoiek. Hori artean historian zer ohikoa da. Beti agertzen dira, edo pentimentiak, eta hori dira damuak, margolariaren damuak, batzutan margolaria gaizki egiten du edo nahi du hobetu eta orduan zuzentzen du. Eta damu horiek barnean geratzen da, baina gero azalerazten da. Hori da irudi, agertzen den irudia, beheko irudia, aurkitua, berriz biraurkitua. Eta hemen agertzen dira puti horiek eta baita ere herrien izenak. Eta hori da, ez da damuarengatik baizik eta zigak erabili zuen misea. Zen, klaro, garai hartan baliabideak ziren oso urriak, margotzeko tresnak oso garestiak, eta orduan kasu honetan erabili zuen. Eta orain badugu birazealatako edo agertuko irudi hori, eta hori da kuadro hortakoa. Ikusten dago, margotutako atzean edo? Ez, lehendabiziko margotu zuen kuadro edo ziriborro bat, eta gero horren gainean hau. Baina ikusten dira, hurbiltzen gero baldin bazarete ikusiko duzuen nola putiak okarra agertzen dira, eta baita era herrien izena. Orduan, karo, behan dagoena, margo horren behan dagoena agertzen ari da. Beraz, imagen rekobrada erraten dugu erderaz. Birsortutako irudia hor agertzen ari dena. Ez dakigu. Batzutan ez dakigu zein den adibidez hiru hauek. Hau suposatzen dute helbetekoak dira gehienak, hau ere helbetekoa da, hau ere helbetekoa da. Hori belate, hau erlintzi. Arizkun, zein, hau? Bergara. Bergara. Giltzaurdi? Giltzaurdi ameztiz, da? Hor, agertzen dena. Atxitoneko borda. Eta gero badauka gauz bat, niri beti irutuzet arras interesgarri, zertaz, bastango beste margoetan, baserriak agertzen dira, ez dut erran behar higiak bezala, baina kasu honetan dauka gauz berezi bat. Ekia. Beste margoetan, beste bastango margoetan, kasi inoiz, nidakidanez, ez dut inoiz zautu, beste kuadro bat, non eta agertzen den baserri bat, ekiarekin. Loaitere bizi dagoela bezala. Bai, pues hori. Erran dugu, denak hurbilekoak dira eta ondondokoak. Giltzaurdi, Bergara eta berriz Elbete. Hemen bai, Elbeten, ikustezakegu, hemen ere egiten du joku bat, bidean, eta bidea ematen digu sakontasun hori, efekto perspektibo hori bidean zehar. Ederki ezagutu zuen Javier Zigak Pizarro margolari impresionista, eta izugarri gustatzen zitzaion, eta orduan pixka bat idei honekin efekto perspektibo hori bidean zehar, eta bide horrek eramaten gaitu, baita herrira, baita mendira. Hor ikusten dugu Eliza, hor ikusten dugu Karrikatxar, bera maite zuen, zen Zigak ez zuen haundikeria eta haundinaia eta
hanbuskeria, ez zuen margotu baztanek ditu jauregi zoragarriak eta bakarrak, baizik eta etxe txikiak, baina esanguratsuak. Zer erranik ez? Karrikatxar. Da jarola zarrea, jarola xarrea da. Bere izena da jarola xarrea, karrikatxar. Eta hor, eliza. Eta gero, ja bukatzeko hemen, hori ez da zigarena, badugu arrebitxia oso potentea, eta da armarria, baztango armarria, armarri barrokoa, 18. mendekoa, bigarren erdialdekoa, ez dakigu egilea, beraz anonimoa da. Kontutan hartu behar dugu momentu honetan, bastan zen momentu berezia bizi ari zen momentu hortan. Ordu bastandarrak, Karo Baroja aipatu zuen Nafarroko ordua, niri gehien gustatzen zait erratea bastandar ordua zen gehien izan zen bastandar ordua eta gu bastanen izan da, are gehiago. Orduan, horrek ere badu zer ikusirik hori kaparetasun edo hidalgia universal horrekin, Carlos III 14. mendean emana bastan ibarrari eta Príncipe de Viana 15. mendea berretxita. Orduan, ordu bastandar honi, eta orduan baditugu, ibarrean zehar, hainbertze artelan, 18. mende horietan. Eta hemen ditugu, sake itxurako sarea erdi-erdian beti bezala, eta gero, loriak, azken finean hemen hori da, azpimarratzeko gloria horiek, eta gloria horiek, izkutu bezalak, edo armarri guztik bezalak badute kasketan, goiko partean, timbre horik, jelmoarekin, eta gero, baita gerrazko simboloak, aizkorak, espatak, baita ere timbalak, baita ere lorontzi horiek edo balaustrada horiek, kainoiak, kainoi bolak, gero ere tiara, elizak, nola ez, 18. mendean hor egon behar zen, eta tiara hor dago, zur polikromatua. Benetan, arrebitxia, eta, gero jarlekoa, hor ere, pieza importantea da. Beraz, jabetu izan behar dugu konstantzia eta jabetu behar dugu zer nolako ondare artistikoa dugun gure artean, eta, luxu bat da, hemen aritzea, Joseba, eta gainontzeko ordezkariak, hemen aritzea eta politikak egitea, luxu bat da, ondare artistiko horrenpean, za? Bagoaz, pixka bat ja, eta, formato horizontala, hori ere modernotasuna ematen dio, pentsatu behar dugu 1922koa da, eta ez zen hain ohikoa formato horizontalak erabiltzea. Eta ja, bilkura gelara edo aretora ganen gara. Bilduma horrekin, hor dugu Amaiur, eta hor ikusten da Amaiurko monolitoa, hor ondondoan, eta hemen bertze bat zoragarria irurita, zen hemen ikusten da arrazongi lehen aipatu ditudan bi korronte horiek alde batitikan orban, kolore orbanak eta hit impresionista hau, gero konstruktibismo horrekin eta orduan hemen baserriak eta eliza nola ez, hartzen du izugarrizko garrantzia eta ikusten da bi estilo horiek nola zigak uztartzen duen hain ongi bi estilo horiek eta ze modu naturalki egiten duen uztarketa hori. Gero, orain berreskuratu dugu litografia hau, interesgarria da, hori izan zen, 1913an, zen urte bat lehenago izan zen Navas de Tolosako 7. mendeurrenaren konmemorazioa, eta orduan, bastandarrok, gure arbasoak han egon ziren, omen ziren, ezta?
eta gero konmemorazio horretan ere Baztango udalak parte hartu zuen. Eta horri esker edo horren esker eman zioten diploma hau. Beitu, gauza bat, Zigari ez zitzaion bat ere gustatu ez gerrateak, zen Bertze Margolari batek agian irudikatuko luke gerratea eta gestak eta regeak eta egin zuten balentriak. Ez, Ziga ez, hartu zuen Bertze gai bat, eta hori urte hartan konmemorazio horretan egin zuten bitikultura mahastiaren kongresua, orduan hortik hartu zuen erromatar matrona bat, eta nola koroatzen dio nekazar bati, eta hori da azken finean lanaren simboloa, berriz lenguai simbolikoa, lanaren simboloa, eta emakume honi lira daramana artea eta kultura simbolizatzen duena. Beraz, hemen berriz Nafarroko armarria, eta gero Bertze friso, arronongi irudikatuta. Eta ja bukatzeko, hemen dugu Bertze margo potentea eta gure bitxia, eta hori da gure Doktor Balda. Bai erretratua dela, Zigak maite zuen generoa, eta lan bikainan egin zituen genero horretan. Orduan, hor dugu Doktor Balda, beheko ikuspuntutik hartuta, eta hori da pixka bat margolarien trukoa, pixka bat bere figura handitzeko eta goratzeko eta garrantzia emateko, hemen Zigak batzen du alde batetikan perfekzio formala, Velázquezen gandik hartutako perfekzio formal hori, eta kaptazio psikologikoa, Goyaren gandik hartutako kaptazio psikologiko, eta fijatzen baldin bazarete begiradan, pertsonaren barneran zeramaten gaitu, eta erakusten digu Doktor Baldaren nortasuna, oso pertsona potentea, medikuntzan eta garai hartan oberena, baina ez Baztanen, baizik eta Nafarroa mailan, eta ez dakizen maila gehiagotan ere. Berak erraten zuen, kontatzen zuen, prentsan agertu zen nola Hospital San Martin, gaur egun osasun zentroan, nola egiten zituen ebakuntzak eta ebakuntzakoiek izan ziren, gernu bideak, esteko eta liserik eta aparatua, ikusmen ebakuntzak, eta arrantzuan, eta heldu ginen peritoneo artio. Izan zen, eta gainera infeziorik gabe, izan zen lorpena, eta bera bukatzen zuen, kexatzen zen, izango bagenu baliabide guziak, edo gehiago, baliabide gehiago, zer izango genuke Baztanen medikuntza mailan. Hori, edo zeintontakeriagatik eramaten gaitu Iruñerat. Duela mende pasata, 1918an, hori dena egiten zen Hospital San Martinen. Artistikoki, eskuinetik sartzen da argi txuri-txuria, neguko argia, eta egiten du hainbertze txuri mota eta tonua. Zurbananek egiten zuen bezalaxe txuriarekin, hainbertze tonu ezberdinak, batzutan dira argiagoak, bertze batzuk urdinera jotzen dute ikaragarria. Lehen erran dugun, bere aurpegia izugarria, zeren badu kaptazio psikologiko hori. Eta gero, hemen dugun natura hilak. Keramikak dira, ze brillo, dirdira. Hemen ditugun tresnak. Mikroskopia eta mikroskopioko dirdirak izugarriak. Horretarako birtuzismo tekniko ikaragarria behar da. Hori gardengiak dira pintzelkada fin-finak utzi behar duzu ongi lehortzen eta horren gainean hurrengoa, eta hurrengoa. Gardenkiak lortzeko Prado Museoan egin zuten duela urte batzuk
erakusketa bat gardenkiarekin, transparentziaz, deritzonak. Izugarrizko pena eman zidan gure doktor balda ala ez dela matea. Zeren aipatzen zuten gardenkia bat. Eta gero baina horren gainean, bigarrena eta hirugarrena lortu zuen. Zeren hemen dugu matrazak, eta horren gainean ikusten dugu odola, eta odolaren gainean nola disolbatzen ari dela, bertze odol argiagoa, eta horren gero pasatzen du tresna, tutua, beraz, 3 mailako gardenkiak ditugu hemen. Beraz, teknikoki ere, nolabait, ziga eraman zuen margogintza bere maila gorenera. Bueno, orduan, hori izan dena, pixka bat bukatu behar dugu, zeren hurrengoa hurbil dugu. Nahi bali bazue galderak bota eta iradokizunak, batzuk argitu dikute zein bat leku, batzutan lekuak errekonozitzea eta jakitea ez da erresa, eta hori ere esker, zuei esker, eta, lehen erran dugun, badugu baztandarrok erronka potente bat, eta da, gure erakundek propioak, berariazkoak, hori aldugun neurrian berreskuratzea eta edukina ematea, eta izugarrizko ondare artistiko hau duguna, hori ere jakinaraztea eta ezagutzea ematea, merezi du. Beno, esker mile guztioi. Beno,